40 kilometro eskaz, 15 udalerri eta 20.000 biztanle inguru, hor. Eta horrekin batera, 9 eskola publiko. Hau izan daiteke, sakana ezagutzen hasteko lehenengo hurbilpen bat eta gehien bat hori esandakoa, hor, sakanak dituen 9 herri eskola, hoien bidez ezagutzeko bidea, hor, sakana ezagutzeko bidea, hori da sortzen elkartetik azpimarratu nahi duguna, Aldugun guztietan sortzen elkartearen indar nagusia eskoletako eragileak direla gogoratzera garrantzitsua ikusten dugu, edo horrela azpimarratzen dugu, Guraso elkarteetan, dagoen kemena eta irakaslegoaren dedikazio eta ikasleen alaitasuna, hori da, gure elkartea eta gure, hezkuntza komunitatearen ezaugarri nagusienak. Eta sakana bezalako baiara batean, are gehiago, hor, lehen aipatu ditugun 9 eskola, herri eskole hoien bidez. Eskola txikiak badaude, baina baita ere handiagoak, handixeagoak. Baina guztiak herriarekin lotuak, izenak esaten duen bezala herri eskolak direlako, Hori da sortzen elkartearentzat nahi eta amesten dugun hezkuntza sistemaren oinarria eskola eta herria hain zuzen ere. Herriaren beharrei erantzuten duen eskola eta aldi berean herria eraldatzen, jendarte justago bat lortzen lagunduko edo laguntzen duen eskola, Sakanako eskolak Irurtzundik Olaztira eskola euskaldunak dira, beraien herrien aniztasuna barne biltzen duenak, Beriain Urbasa eta Aralar Mendizerren magalean elkarbizitzaz mintzatzen direnak. Aurten apirilaren 21 etxarrin egun osoan zehar sakana herri eskolekin sortzen jaia ospatuko dugu, ekin gurekin etxarriko eskolakoek hautatu duten leloa da, elkarlanerako dei bat da elkartu eta eragin gurekin batera zu ere gu izateko eta gu zurekin guago izaten jarraitzeko. Jai egun polita izan dadila, beraz, sakanako herri eskolek merezi dute eta beraz, zatoz eta ekin gurekin herri eskolekin batera sakana sortzen, zaintzen, elikatzen, babesten, indartzen eta batez ere maitatzen. Esker. Honen sorrera duela 10 urte izan zen eta helburua herriak duen eskola euskaldun eta publikoa ezagutaraztea eta maitatzea zen. Garai hartan, herri eskola hau gutxietxia zegoen eta argitasuna bilatu nahian beste gauza batzuen artean festa hau antolatu genuen. Aurten berriz ere beste egoera batetik abiatuz lekukua hartu dugu eta guraso eta komunitatearen elkar lanarekin kemen, alegin eta ilusioz jai ederra prestatu dugu. Egun, San Donato euskalduna, publikoa, inklusiboa, berritzailea eta beren ikasleen ongizatearen konpromezua duen herri eskola bezala ezagutzen da. Baina gure hezkuntza proiektua haratago doa. Eguneratutako kalitatezko hezkuntza eta zerbitzua eskaintzen alegintzen gara. Gure ikasleak konpetentzien aldetik goi mailako emaitzak lortzea, gizartean integratuak eta etorkizuneko erronketarako prestatuak izatea nahi dugu. Balioak ere gure ardatz dira. Besteak beste, ezberdintasunean heztea, ardurak eta erantzunkizunak hartzen jakitea, eta aleginean eta konstantzian trebatzea. Eta noski, herrian uztartutako eskola izateko lanean jarraituko dugu. Aurten, apirilaren 21, San Donato ikastetxean ekin gurekin leloarekin ospatu behar dugu festa. Eskolatik sakanara bidali nahi dugun mezua zera da. Ekin gurekin euskaraz eta euskararekin. Ekin gurekin etenik gabeko hobekuntzan eta kalitatearekin. Ekin gurekin berdintasunean, inklusioan eta ekin elkar lanean gurekin. Irakasleak, ikasleak eta gurasoak proiektu honetan biziki sinesten dugu eta horregatik ekin San Donato herri eskolarekin, apirilaren 21. Ni jai batzordetik nator, eta hori, bai Sergio Baiana aipatu duten bezala, gure leloa aurten ekin gurekin da, eta hori, apirilak 21 prestatu dugu
Egitarau bat, pentsatzen dugu polita izango dela, bueno, ilusioz prestatutakoa, eta pixkat azalduko dugu egitarau hau nola joango den. 11etan hasiko da festa, eskoletako tailerrekin plaza inguruan. Sakanako eskola guztiak prestatzen dute tailer bat, eta horrekin batera aurrak hor egoten dira. Gero, postreen zozketa bat egonen da, eta animatzen dugu jendea postre zozketa honetan parte hartzea, bai beraien postreak ekartzen eta boletoak erosten. Goizean zehar ere bai puzgarriak egongo dira, eta 12 kaldera, erraldoiak eta irurtzungo joaldun txikiak etorriko dira. Ordu batak aldera ekitaldi nagusia ospatuko da, eta gero jarraian aurrak flashmoba dantzatuko dute. Ordu bik aldera bazkaria dago, eta lehenengo umeak parte hartuko dute, eta gero helduen bazkaria izango da. Arratsaldean zehar, puzgarriak eta rokodromoa, poniak, basabere animaliak ere bai etorko dira. Eta pasaren urtean gauz berri bat egin zen, eskolatik holtzara ikuskizuna da. Eta hori aurten ere bai mantendu nahi dugu, beste Sakanako eskolen laguntzarekin, ekartzeko holtzara beraien ikuskizunak. Arratsaldean 6 aldera txokolata da bat egonen da, eta gero xaiborrekin dantzaldia jarraituko dute umeek. Eta ja, pixkat 8 aldera, beste DJ bat egongo da, festa luzatzeko pixkat, eta bukatzeko zezen zuzko bat egingo da, jai amaiera emateko. Aipatu nahi duguna, aurtengoa da gauz berezi bat prestatu dugula. Jaso ditugun laguntza guztiarekin, tombola bat prestatu da. Eta hori, izango dira opari zuzenak, eta opari pila bat daude. Orduan eskertu nahi dugu laguntza bai komertzioei eta guraso guztiei festa hau prestatzeko behar izan den laguntza guztiarengatik. Eta ez dakit, animatu nahi dugula, Sakanako eskola guztietatik parte hartzea, etortzea gure festara, bazkaria salbadut ere bai etortzea, egun polita izango delakoz. Famili giroan eta hori, sortzen inguruan. Besterik gabe, eta eguzkitxoa espero dugu ere bai. Eta hori da, pixkat.